Azken egun hauetan asko ari gara hitz egiten hegazti gripeari buruz. Izan ere, birusa gure etxaldetara iristeko beldurra edo kezka dago. Baina maila globalean kezka hori oso zabaldua dago. Izan ere, munduko txoko guztietara eta animalia espezie askotara iritsi da dagoeneko birus hau. Esate baterako, aste honetan argitaratu den ikerketa batean ikusi da Hego Georgian Antartikako uharte batera iritsi zela 2024an eta han itsas elefante emeen populazioa erdira murriztu zuela. 50.000 eme gutxiago daude 2024an aurreko urtearekin alderatuta. Beraz, ikusten den modura, kezka globala da. Beste kezka global bat eta hau giza elikadurara etorrita, janari ultraprozesatuen hedapena edo gorakada da. Ohartarazi dutenez, janari ultraprozesatuek osasunari kalte dexente ekartzen die alderdi askotatik. Gaixotasun kroniko askorekin lotuta dago haien kontsumoa. Eta kontsumo hori igotzen ari da urterik urte. Espainian adibidez, azken 30 urtetan 3 egin da. Eta horren arrazoia ez da norberaren aukera librea. Ikusi dute merkatuak indar handia egiten duela eta ekoizleek gehiago bilatzen dutela irabazi ekonomikoak balio nutrizionala baino. Horregatik, politika eraginkorrak eskatu dituzte ultraprozesatuen merkatuari mugak jartzeko. Eta azkenik, mugarik ez duena da hizkuntzak ikastearen abantailak edo onurak. Adibidez, ikusi dute eleaniztasunak zahartzetik babesten duela. Eta ez bakarrik zahartze kognitibotik edo garuna zahartzetik, baita gorputza fisiologikoki zahartzetik ere. Ikerketa horretan BCBLek parte hartu du, hain zuzen ere BCBLeko ikertzaile bat da gidatu duena, Europan egin dute eta ikusi dute beste faktorerekin zer ikusi daukan, adibidez, maila sozioekonomikoak, migrante izatea ala ez, generoak, eta baita politikak zenbateraino diren demokratikoak edo genero berdintasuna. Faktore horiek guztiak kontuan hartuta ere, eleaniztasunak babesle efektu hori baduela frogatu dute. Beraz, zorionekoak gu. Eta hau guztia eta gehiago, zientzia.eus atarian.